Egunon guztioi, Kantabrian gara gaur, Castro nain zuzen Brazomar ondartza aurreko estropada eremuan, Espainiako txapelketaren finala dugu gaur jokoan, lehenengo samabitan bi traineru izango dira konsolazioan, Astillero eta San Juan, eta gero Euskal Herriko lau traineru banderaren bila, eta gaur bero, eguraldi benetan beroa epela, udagaraikoa, eta itsasoan, metro erditik gorako olatu batzu bagenitu iragarrita, baina ez dakit ez ote dugun ustegabekoren bat izango, eta olatuak pixka bat handiagoak ez ote diren izango, estropada eremuaren zati batean behintzat, ala dirudi. Ea zer dioen gure adituak. Ibon Gaztañazpi, egunon? Baita zuri ere, Mikel. Zemuz gara, Espainiko txapelketa, ez da nolabaite garai bateko dirupestarik eta horrelakorik hemen, justu kontrakoa, ez da laguntzak ere, onuntza lanera etortzeko, baina bandera hor dago, palmarez handia, 79. edizioa. Bueno, dirudienez minutu bateko isilunea oraintxe, eta Ibonen iritzi teknikoa jakin aurretik, Joserra Brizuelaren omenezko minutu bateko isilunea, eta guk ere bat egingo dugu omenaldiarekin, duela gutxi joan baitzen, bertako kazetaria Joserra Brizuela. Ezarkada bat emendik, Brizuela jaunaren familiari. Zema txapelketa jarri dute ditu berak. Txapelketa, ligak eta bestelako estropadak. Bueno, Ibon, estropada eremu ederra dau, eta gainera olatu pixka bat baldin badugu, are eta interesgarriagoa, ez da? Hori da, eta gaur aparteko aizerik ez dago, Mikel, baina ona etorri garenean, konturatu gara batez ere, hemen eskoleratik barratik barrura, lehenbiziko eta bigarren kaletik, olatu keragarri markatzen duela, hor arroka bazarra ere ikusi dugu, eta horrek esan nahi du, kanpora ere, saltoa joko dituztela, pestainak eta palka txikiren bat ere ikusi dut, eta barrura, bete-beteko popare giroa izango dugula, hau itxaso zabaleko estropada, niri pertsonalki asko gustatzen zaidan estropada eremua, era bat itxasokoa, hemen, naiz eta beran areatza bat egon, eta bestetik izan dezagun, hau berez, badatorren astean zaraut bezala, berez helburu bada, klub askorentzat, dirurik ez, zuko oso ondo esan bezala, baina 79. edizioa du, eta tradizio handiko estropada dela, eta ni bigarren orezko txanda hori ikusteko amorratzen nago bintzat. Baita ikusledanak ere, seguru Ibon, Saragandarak ere izango du, ikus min ederra, orezko txandari begira, baina aldez aurretik, kai aldetik izan da, protagonistekin hitz egiten, eta oraintxe hemen dugu, berari gustatzen zaion bezala, eguzkitan, bete-betean, egunon zara? Baita zure Mikel, Ibon eta ikusentzule danei egia san aukeran bero gehiegi egiten du, baina gogoratzen dut iaz ere bero izugarri egin zuela hemen estropada eremu honetan, Espainiako txapelketa jokatu zen toki honetan, Brazomarren gaude, Castro nain zuzen ere, ondartza jendez lepo dago, eta hemen ere, eskaiera honetan, jende andana gerturatu izan da, suposatzen dugu bainu bat hartzeko, baina baita estropada bertatik bertara ikusteko ere bai. Kai aldean naiz bai, zuk ondo aipatu bezala, ordezkari batzuekin eta bestekin berriketan, eta esan behar da, denek bat egin dutela urtengo Espainiako txapelketak ere iaz bezala, eta azken urteetan bezala, nahiko eskasa omen dela, eta hori aipatu nahi izan dute beste behin ere, geure kamerak aprobetxatuz. Gero xago entzungo dugu Joseba Fernandez bat esate baterako. Baina edo nola ere, oraintxe bertan 12 hasiko da Espainiako txapelketa, kontsolaziotan da horrekin, eta ondo egiten eta dakizuen bezala, beti egiten dugulako, ordezkari eta presidentekin ere hitz egiteko aukera izango dugu, gaurko txapelketa honetan, Espainiako txapelketa honetan ere bai, Mikel. Ederki dena prest, estropada eremua nahiko garbi ikusten dugu, haizetxo pixka bat ere bada iragarrita, 8-10 kilometrokoa, baina momentuz, behar bada, haizea baino aipagarriagoa, lehen azpimarratugun bezala Ibon Gaztañazpi gure adituarekin, olatutxoa, eta olatua nolabait markatua, baina estropada eremuaren barnekaldera begiratuta, gero ikusiko dugu, katamareneko irudietatik eta berotze lanetan ari direnean eta antzemango da gehiago, baina batipat azken metrotan, azken esango dugu, 250, 300 metrotan, nahiko nabarmen, eta, emango dionek
gatza, gaurko lehiari. Eta batez ere nik esango nuke, hemen lehenbiziko eta bigarren kalean, han ere bai, izango da, noski. Kotorino punta inguruan, bai, aurrean, laugarren kaletik gertuago, baina ez da hain nabarmena ikusten han behintzat. Hemen behintzat, aldia datorrenean, hiru lau olatuko itxasaldia datorrenean, nabarmena. Hemen ikusi izan ditugu, estropada amaiera ikusgarri askoak, hemen Brasomar eremu honetan, eta gaur ere baldintzak halakoak daude. Bueno, atzoko aipatu behar dugu, Ibon, atzo bi txandatan, eta lehenengoan Kaiku, Hondarribia eta San Juan, demorarik onena Kaiku, 20 eta 34, Hondarribia 10 gehiago, eta Hondarribia eta San Juanen artean 2 segundu eskas besterik ez. Bigarrengoan azkarrena Bermeo, baina 6 eunen besterik ez, bideo finixarekin argitu zen, Zierbena bazirudien, batzuk uste zuten Zierbena berare aurretizala, bueno, gero datuak Bermeoren aldekoak izan ziren, eta biak zelkatuta zeudenez, inolako saltxarik gabe. Eta astillero, espero ziteken mailatik behera. Ia 50 segundu galduta, bere txandan, oso urruti, Ibon. Bai, ez dakit astillero, Sevillan pentsa nolako irtera egin zuen, eta azken bolaran honetan, badirudi, gehiago kostatzen ari zaiola, helburuak lortuta, mailari mantentzea eta bar, eta bestea, nabarmentzekoa, segurazki, Hondarribiako ama Guadalupekoak urteko estuasunik handiena, atzo pasazuela. 2014an geratu zen, aurrezko txandatik finaletik kanpo, eta atzo San Juanekin, brankaz branka estropada oso estua izan zuten, eta azkeneko luzean erabaki zuten. Eta gero, bigarren txandarako gainera pixkat barealdia edo, eta keska, esan didate Hondarribiarrek, ikusi genuenean astillero, hasieratik motel xamar eta patxal, lasaiago, orduan txela zaitu, baina minutu txarrak eta keska handiarekin pasa, bainoski. Besteak beste, kanpora, lehenbiziko minutuan, 2 jauzi keragarriak, eman hemen zituzten darraunketa galdu. Prest izango dira bi hauek. Ea epaimaitik bandera txuria eta badoaz. Hasi da konsolazio txanda eta hortxe olatuak gainin gainera. Bai. San Juanek ederki aprobetxatu du egoera. Bizkor, ia traineru bateko errenta ateratzeko Kantabriarrei, Ibon. Bai, eta halako baldintzetan, olatu bizionekin irtera jotzeak, arriskoa du, erritmo bizigian atera ezkero, salto ikeragarria jotzen dira, eta gaur behar bada, hasierako minutu erdian, hain erritmo altua ez dute hartuko, eta gehiago etzango dira, beste estropa ere. Segundo pare bat bai, eta 15 kilometroko aizetxua ere badago. Bueno, hemen Joseba Fernandezen taldea, Nika Perez patroilanetan, eta ematen du kuadrilla sendoa indartsua hor... Erdikalde horretan, eta bintzat mutelik kanpotik begiratuta, guk baskulan zenbat markatzen duten ez dakigu, baina ondintxonak bai, eta nagarmenduko nuke, Miguel, Josebak, azte bukaera honetarako, iazko treneru hartu duela, alegia treneru zaharra edo, eta arekin ari dela. Eta estropada hona atzo. Eta estropada hona egin, eta bestearekin ere, urte hona egiten ari dira. Eta burua uste pixkat alde hortatik eramango du, Zarautzera eta Donostiara begira. Bueno, hemen astillero esan dugu lehen, espero genuen mailatik pixka bat behera behar bada, eta hau entzat esan beharrik ez dago, Kantabrian izan da, hau helburu handia dela Espainiako txapelduna. Hori da, oso kutxuna dute, Espainiako txapelduna, Pesta Natxoarekin ikusten dugu, eta lehen, sarrerakoan izan duguna, nire iruditzen zait, behin ustalia pasata, momentuz bintzat, astillero irregularrago bat ikusiko dugula orain, eta erabat gaurkoa pasata, irailera begira jarriko. Palmaresean hori jok 15 aldiz du, irabazia Espainiako txapelketa. Astillero 8 eta Pedreñak beste 8. Eta Kaikuk 7, pentsa ezazue. Historian lehenengo aldiz 1954an jokatu zen Espainiako txapelketa Portugaleten da Pedreñak, Kantabriar baten irabazizu. Bueno, Joseba Fernandezekin grabatu ditu Saragandarak hitz batzuk kaian, gaurko estropadaren atarian, San Juandara gontzi bateko errentarekin, azkar hartu dute gainera abantaila, eta hemen dituzue San Juandarren entrenatzaile eta arraunlariak esan dizkiguna. Bueno, atzo iesan zapore gozoarekin bukatu genuen, nahiz eta kanpoan geratuz. Geneukan gogoa aurrez aurre hundienekin aritzea, eta demostratu genuen beraien abiaduran minutu garitan juteko gai izan ginela, ez? Gaikuta Hondarra jakin bintzat. Behar den bezalako txapelketa nahi balin badute, beste erabaten inbarko dira gauzak, nola edo ala. Ze horrela jarraituta azkenian inor ez datorriko. Premioi gabe, dietik gabe, incentiborik gabe,
ez detoriko eta hori ez da bakarrik baizik eta nolabait antolakuntzan bizi izaten ditugun akatsak edo konbila tartean jarrita, bueno, gaur egun 21. mendean ezin dira onartu, ez? Hor da Joseba Ferrandek esandakoa. Beste baskularekin izan hementzuten atzo patroien pixaketarekin arazoak. Bueno, Joseba berak esan du gehiagok ere bai. Asko arazo gehiago ere bai, baina hor dago datua eta builari gabe ongi azpimarratutako nolabait salaketa hor dago. Haizea ere badugula. 22, 3, 4 goiti gorako haizea. Eta horiek haize handiak dira, Mikel. Haize handiak dira horiek. Eta hor kanpokaldean ez bakarrik hemen, hasieran antzeman dugun bezala, ematen du estropada eremu osoa dugula, olatu politekin, haizetxua ere bai, eta bueno, badela bai lanerako zailtasunen bat, Ibon. Lehen katamaranetik hartutako horiutan ederki ikusi dugu nola zebilen, San Juan darren trainerua, gora eta bera. Zanbuluka, bai. Askotan, iragarpenari begirauta eta olatu handia begiratzen dira, ez. Olatu mota izaten dira, askotan olatu honek aurrekalaria espaldekoak atera egiten ditu, branka ez doazenean tozutatik. Aitzu, Ibon, estropadatik atera ez dena astillero da, hasiera ez da ona izan, baina orain San Juani hortzak erakusten ari dira. Eta hor geziekin markatzen duenez, beste aldetik sartzen da izia, hor teknikoki ere estropada oso exigentea. Estropalarientzat. Bi patroiak, begira, trampaldure igota, lan handia dagoelako. Ontzi bat, San Juan darren errenta hor dago, eta 5 minutuko lana ia, horre berak markatzen dugu, badirela hemen zailtasunak. Begira, ze gora bera. Estropada eremu osoan, Ibon. Bai, begira, hor garri ikusi dugu, ze gora bera treneru. Hemen babaliza. Ara, pasatxo bezala, bai, garbi. Ia treneru bete. Begira, Astilleroren maniobra. Bostero bat San Juan darrentzat, eta 2 segundu gehiago Astillerorentzat. Ea orain, maniobra ostean, GPS-ak nolako datua markatzen dugun. Astillero bera aurretik. Bai. Parean orain, ea ba. 5 minutu terdi, eman, Juan, edo 5 minutu, eta ziago antena hortik ziagoaren garrantzia. Eta horre ikusten dena da, orain San Juan Astillero doa zengune horretan, oso zekina dagoela begira Endika Perezek. Zela nahi. Orain asmatu egin behar da, olatu horiek aprobetsatzeko Ibon. Atrontzako giro bete-betekoa dago. Bete-betea, bai jauna. Eta hor, berezitasuna oso leku zikina izaten dela. Orain txolatua San Juan darre, orain txezuloa. Teknikoki exigentzia handiko estropada gaurko honetan. Astillero tartea zabaltzen ari da, Ibon. Bai. Ez dakigu kalearen eragina izango den, edo eta orain olatuekin asmatzen ari den kastan edo patroia, baina Astilleroren momenturik onena, gaurko estropadan hause da, haizea pixka bat behera. Eta Astillero 3. kaletik orain hobeto ari da moldatzen 2. luze honetan. Arritutu ez, baina gaur gozatu ederra hartu behar dugu poparen, Bai, Hortengo popare girorik gaundien eribitu zait, gaurkoa dugula, begira kastanedo, KL-ari helduta, eta kaleak ere ipatu dituzu eta entrenatzaile galdezka, batzuek lehenbiziko nahi zuten beste laugarrena ere bai, denak pixka bat estropada muren honetan, zain edo, zehatz mehatz jakin gabe nondi joan nahi zuten. Ángel Díaz Muniorekin gaude hemen, Castroko alkatea. Muy buenos días. Muy buenos días. Bueno, qué bonito es ver así la ciudad, ¿no? A pesar de que es verano, ya sabemos que hay mucha gente que veranea aquí, pero hoy además hay una regata que es muy importante. Claro, es un día especial, vienen todos los vecinos y no tan vecinos y el pueblo se llena de gente aficionada al remo, que es lo que mejor sabemos hacer aquí y lo que más nos parece un deporte más autóctono y desde luego en el cual los castreños estamos totalmente identificados. Por eso estamos encantados de ser organizadores o parte de la organización de esta regata. Es el alcalde de Castro entonces, aficionado al remo. ¿Cuál es su equipo favorito? Sí, eso está claro, ¿no? Yo soy de Castro, de la Castreña, y soy aficionado al remo y he remado, y no, nunca he sido profesional, pero sí he remado y me encanta.
Y no solo el remo, sino cualquier actividad náutica me encanta también. Pues siga disfrutando de este espectáculo. Muchísimas gracias. A vosotros, gracias por venir. Ez zaiozu Castroko alkateari ikusteko olatu hau. Sara, ikusentzuleok zer izan da hau. Eta gainean joango dira oraindik. Ikaragarria. Endika Perezek harrapatu du bere mutilekin. Gainean oraindik. Ontzi bat atzetik ziren, eta buelta eman, eta 11 segundora orain era bat atzeratuta astillero. Ikaragarria harrapatu dute San Juandarre. Aspaldi ikusi ez genuen bezala olatua. 4 segundu atzetik ziren, 11 aurretik jarri dira. Olatu bakarrarekin, Begira. Gozatzen ari dira orain, hori da hori olatua. Orain zuloan, San Juandarrak begira, bestearen zain. Begira orain urdinak. Ikusiko ditugu, Bete-beteko popare giroa, Bete-betekoa ga. Orain astillero. Bai, garbia izan da. 7-8 segundura murriztu dute diferentzia. Hemen 4 segundu olatu batekin doaz. Aurreko hori berezi izan da. Olatu hori hartu aurretik, San Juan 4 atzetik. 11 aurretik jarri da. Olatu guztiak ez dira horrelakoak izango. Baina ondo jotako olatu bat, 8-9 segundo izan litezke, Estropada dugu, eta hau kontsolazio txanda da. Baina gero txapelketa izango dugu. Bai horixe, kaleak txapelketari begira lehen kaletik Kaiku joango da. Bigarrenetik Bermeo, hirugarrenetik Hondarribia eta laugarrenetik Zierbena. Zuek ondorioak ateratzeko. Orain gogoratu, San Juan bigarrenetik ari dela eta astillero hirugarrengotu. Bai, eta astillero ere olatu gainean, Astillero gordun galdu du, olatu ondi horrekin. Baina orain ondo etortzen ari da. Bai. Zerbait errekuperatzen ari da. Tanda honek olatu horregatik bakarrik merezi zuen ba. Merezi izan du, bai. Hemen datoz ba, lan erditan. Ea orain. Gaur inigo hartzaliuz aurrekalari lanetan. San Juan. Aurreko ziagoa baino egokiagoa. Bai. 9 eta 53. Handira orain San Jose ontziko mutilak ia 8 da. Estropa honek, eremu honek beste berezitasun bat ere badu. Hor, 5. kale inguruan, hor errekako eskor bat bada. Eta hor ura bera dela, korronte pixkat ere izaten da. Entrenatzaileek osagai guztiak hartzen dituzte kontuan. Hondartzaren amaieran dago, suitxiki bat eta bai. Itxas bera ordu bitan izango da, korrontea normalean indarra galdu joango da. Baina, entrenatzaileek ere 73ko koefizientea dugu gaur, ez da autoaltua. Puntakoa ere ez. Baina laguntza ez, kalte, hor inguru hortan. Bueno, 3 traineru, hor da San Juandaren abantaila. Orain arrauketa zehar aldatuko da. Brankaz. Gaur hor aurreko boskoteak, irukoteak, bat baino gehiago lotuta joango da. Egin baino gehiagoetan izan dugu, horrelako popare giroarekin, kanpora joaterakoan olatuak arraunlariak atera egiten dituela, eta txikotekin edo pulpoekin, olagarroekin, goma batzukin lotuta, joaten dira askotan. Tartea pixkat auditu dute San Juandarrek. Orain segurazki, lehenbiziko eta bigarren kaleak, San Juan doazen une horretan, San Juan doan une honetan zikina harrapatuko du gehiago. Lehen astillero ere hortxe errekuperatu. San Juan aipatuta, 6 aldiz lortu du klubak hemen Espainiko txabelketa irabaztea, eta hemen antzematen da. Ibilbide luzeko arraun elkartean non dauden. Rebilla jaunarekin orain Sara Gandara, arrauntzale amorratua. Cantabriako presidentea jakina da, arrauntzale amorratua dela. Muy buenos días, Miguel Ángel Revilla. Hola, buenos días. ¿Está disfrutando de un día como el de hoy con un campeonato de España aquí en Castro? Pues sí, lo que pasa es que los campeonatos de España están bastante devaluados porque no ponen mucho dinero y aquí lo que tira es la CT, ¿no? Pero bueno, dentro de lo que cabe, pues tenemos aquí a las mejores traineras y en un día maravilloso y en un campo de regatas que para mí es el de la Concha, pero incluso más recogidito, ¿no?
con Marcia Bogas y yo que soy un enamorado del remo ya desde que tengo uso de razón. Hombre, ahora estamos un poco venidos a menos porque yo recuerdo pues haber ido a la Concha allí con 3 tarineras de Cantabria en la tanda de honor y ahora andamos ahí, pues nada, a ver si colocamos a una entre los 8, pero el remo a mí, independientemente de que tengamos ahora en Cantabria un mal momento, me encanta. Creo que es el deporte más bonito que hay. Aquí en Cantabria tenemos 2 autóctonos, que son los bolos y las traineras. Pero como no hay dinero, pues también esto es caro, porque son mucha gente, desplazamientos, y ahora mismo estamos en una situación donde, claro, hay que atender otras prioridades, y sin dinero pues es muy difícil hacer una trainera en condiciones. Una tanda de honor que comenzará en breve, cuando acabe esta de consolación. ¿Quién cree que va a ser la ganadora de esta 69 edición del Campeonato de España? Voy a arriesgarme, una de Euskadi. Yo creo que va a ganar una de Euskadi. Vamos, la cosa está complicada porque puede pasar cualquier cosa. Vizcaya o Guipúzcoa. Ahí ya me lo pones. No sé por qué me parece a mí que Vizcaya igual, ¿eh? Bueno, va a estar muy igualado, ¿eh? Muy igualado. Pero yo creo que va a estar entre Kaiku y Urdaibai, creo, pero no sé, oye. Ayer ha sido una sorpresa también lo de Ciervana y Fuentecaría, pues oye, es la que está ahora mismo en la liga muy bien. O sea, va a estar muy igualado y desde luego va a ser una regata impresionante, ¿eh? La pena es que no haya más competencia, ¿no? Que os lo llevéis todo para Euskadi y que no quede aquí nada, joder, ¿eh? Bueno, pues muchísimas seguro gracias. Que la bandera, que la voy a entregar yo, va para Euskadi, ¿eh? Y encantado de la vida, ¿eh? Siga disfrutando del espectáculo. Gracias, Miguel Ángel. Gracias. Badu gatza, Rebila jaunak. Bueno, pronostikoa ere egin du. Ea ba. Bueno, eta hemen bien bitartean San Juanek Astillerori 10-11, haizea ere une batez berriro ematen du hor kanpokaldean indartsuagoa dela. 20 kilometrora ere hurbildu da berriro, eta San Juan Brancas, San Juanek lan erditan 7 Astillerori, eta orain 11-12 dugu, diferentzia igual. Bai, eta lehenbiziko luzearen bigarren erdian Astillerok, abantaila pixka jandio San Juani, orain ez, Orain San Juan darrak pixkanaka, segunduari lotuz, ari dira tartea zabaltzen. Lau trainerutakoa. Lehen pekatua, ziagoan egin baitute. Haundi zamarra gainera. En 2-10, una. Beira. Y 2, va. Una. 2. Bueno, ea ba, hor dira. Azken ziaboga. 4, sigue. 5, sigue. San Juan, Hau balekoa, Hau ere balekoa. Orain arraunlariari zepo ematen dion poparean etortzea. Eta ikustea zein urruti dagoen aurkaria. Bai. Ba, begira, 12 segundo. Lauta. Vámonos. San Juanek orain, nahi duen lekura joateko aukera izango du. Joseba Fernandezek, estropa ere hau bikain zautzen du. Hemen Castro nagon baitzen bera, entrenatzaile. Eta lehen esan digu, bera lehenbiziko kalea eta 0 kalea asko maite dituela. Orain aukera du ba. Begira nola altxatzen duen, Nola altxatzen duen, olatuak trenero. Orain zuloan. Hortik gutxira, hartu du lehen olatu zoragarri. Orain atxako dio, eta patroiak hor kontrako indarra indikak. Berriro gora, tarte, 14. Txandako protagonistekin hasiko gara. Sara Cobo, Astillero, egunon, buenos días. Buenos días. Bueno, lo primero, ¿qué sucedió ayer? ¿Qué le pasó ayer a Astillero para no estar en la tanda de honor hoy? Quizá, pues eso, lo que hemos comentado otros días, que la mar sea nuestro punto a mejorar, pero yo creo que ayer faltó confianza. Miedo a la mar y eso, nada, que tienen que confiar en ellos. La directiva confía. Y mano a mano hoy con San Juan, ¿cómo estás viendo los chicos? 14 segundos perdidos ya, no sé si verse por detrás ya desespera, ¿no? Quizá. Hombre, la cabeza hace mucho, muchísimo. Sí que es verdad que antes hemos ido marcando cabeza de regata y bueno, San Juan ha cogido una ola que les ha llevado, vamos, nos ha metido directamente ahí, nos ha remontado los 5 segundos y nos ha metido otros 4. Entonces, psicológicamente eso hunde. Así que nada, a ver en qué acaba la regata y si no perdemos muchos más. Ánimo y suerte. Es que recasco. Gracias. Lehen bezala gara, Ibon. Hemen poparian San Juan darrak egan egiten ari dira. Ontzila aldatu duela Joseba Fernandezek, baina aizu ederki jarria du, Bai. Gogora dezagun, hau ontzi zaharra, oso ondo dago, baina garai batekoa dutela.
aurten ontzi berriarekin ari dira, eta begira, ez duazun bat eduki ezkero, ontzi zarra ere, iruditzen zait, ontziaren aitzekierik ez daukatela. Orain, hor zuloan bukatu olatu etorri arte. Eskotan ez da etortzen olatua, Etortzen denean, erabateko kontzentrazioa, patroiak sentitu egin behar du, eta batez ere palak libratu, bizkarra azkarratzera eta pala ondo libratu. Dauden apurroiek, San Juanek hobeto aprobetxatu ditu. Asko daude, egon asko daude, baina egokia eta segundu asko irabazteko modukoak, tarteka etortzen dira. Olatu guztiak ere ez dira berdinak izaten, batzuk pixka baborrerago eskatzen dute, besteak ez borrerago, patroiak ez die guztiei berdin heltzen, olatua sartzen denean treneruak ez dara beti abiadura bera, olako olatuak ez dira gehiegi izaten, lehen ikusi dugun bezalako. Begira, nola etzaten duen treneruak. Hogei segundo. Poparian badabil. Orain ez, baina etorriko da. Hor bestea, Mikel, baina funtseskoa treneruak gogortuta eramate. Babor estribor balantzaka zehazka bezala azten bada, akau, etxen geratuta behar. Txandako beste protagonista, Xavier Arrara, San Juan, egunon. Kaixo, egunon. Ze lastimatzo, segundo bakar batzuengatik, ez zaudetela horrezko txandan, ez da? Bai, lastima da, honea etorri eta olako estroparadak egitea, gainea burrukan ondarra bilakin, eta azkenean beraiek segundutxo bate aurretiz hartu zian. Eta gure helburua hoi izan, honea etorri eta estroparagon bat egitea, eta mutiak ere gustora gelditzeko nola baitatzeko estropara etzalako salidadea izan. Eta gaurko estropadari dagokionez, hain zuzen ere, aurretik, denbora edo errenta nahiko polita lortuta, ezin hobeto? Bai, oso ondo hasi, aurreneko ziaboga Sabaixo barreman dugu, astiro aurretik jarri zaigu, baina ongeo izugarrizko olatuak hartu ditugu. Badakigu itsasoan azkeneko betan, eta gehien bat horregatik etorri ginen honea gonbidatuta gero, itsasoko estropara falta zitzaigolako eta gu badakigolako hobetan ondo moldatzen, eta gaur bai nik uste erakustaldia polita da. Segi, estropada bukaera ikustera, eskerrik asko. Eskerrik asko zuei. Oso gustagarria baita, gaur hemen ikusten ari garena. Hor saleak eguzkitan eta San Juandarren lana oso ona. Oparian orain erakustaldia ematen ari dira. 22 segundo eder. Orain zuloan, azken txamparako, olatun bat beste baliatzen dute. Bai, horren egalda pabera da hori. Artean hor dato. Ezkenean 24 segundo inguruan, Segundo asko eta txapelketari begira, bere alaziko den txapelketari begira ere, oso adierazgarria da, kontsolazio txaldan ikusten ari garena. Bai, San Juandarrak, 20-16. Eta oraindik 80 metro falta dituzte Kantabriarrek Astillerokoek. Olatuan sartuko dira hauek ere. Nola puskatu duen txanda beste olatuak. Bai, Astillero, 23 segundu terdiko atzerapena, 20 eta 40 Kantabriarrentzat. 23 segundu eder sartu dizkio San Juanek Astillerori, eta egia esan Joseba Fernandez eta bere mutilak posik joango dira, presidenteak ere garbi esan du. Ona etorri, itsasoko lana egitera, probatzera, eta asteburua ederki aprobetxatu dute, naiz eta helburu nagusia, horrezko txandarako txartela lortzea zen, eta justu-justuan kanpoan geratu dira. Baina atzo ere lehiatu nola gainera, begira zehaztuazunetan garri zuten Hondarribia, 2 segunduko atzerapenarekin bakarri sartu ziren, eta gaur itsasoan beste erakustaldi bat eman dute, eta iruditzen zait Zarauzko estropadetara, Kontxako sailkapen estropadetara, alde horretatik lasai joateko moduan direla eta berriro esango dute. Olatu bakar batek nola apurtu dezaken txanda, hortxe, minutu terdian, horrek erabaki du guztiz, eta hori finalera begira, guretzako, adi egon beharko dugu olatu hori poparean. Castron! Bi ordezkari gaur lehian Euskaldun bat eta Kantabriar bat kontsolazio txandan, eta San Juanek lortu du garaipena. Bi arraun elkarte historiko, esan dezagun bide batez, eta San Juanek 20 eta 16koa markatu du, Astillerok 20 eta 40koa. 23 segundu, pasatxo 23 terdi, garaileak San Juanek lortutako diferentzia. Eta demoraldiko irudirik politenetariko bat, erreka ontziko mutilek, San Juandarrek bigarren lutzean hartutako olatu eder hori izan du.
haizeak, bataz beste, ia 15, 14,9 ipar haizea, eta, bueno, haizetxoa ere bai, Ibon. Gaur beste entrenatzaileentzat egun oso zaila neurriekin eta asmatzeko, bai. Haize honekin kanpora joateko, begira barkatu, begira olatu. Hauxe da olatu. Hori da. Ferrari bat ematen du, atzetik aurrera, begira, ze abiadura, ze ezberdintasuna. Hor, palantzari gabe joan behar da, batean bizkarra azkar bota, eta ondo libratu, Zoragarria izan. Begira patroia nola ez torren, jokei bat bezala, Zaldi gainean bezala, ia. Ikaragarria harrapatu dute. Lehen dikan ere, beste bizpairu hartuta, estropadaren buruan ziren, baina hor joan egin dira. Eta gero, zabaldu egin dute gainera tartea. Oso saio ona San Juan darre kontsolazio txandan eginikoa, eta kezka puntu bat izango du bestalde, Dani Perez, Astillerokoen entrenatzaile galiziarrak ematen du, traineru hori, San Jose ontzia itxaso zabalean, ez tabilela, zer esango dugu ba, denboraldi hasierako 5-6 lehen estropadetan bezala. Hala ematen du, eta batez ere itxasoan bere errendimendua pixka bat jetxe egiten dela, izan ere, Astillerokoen urte hasiera, denboraldi hasiera bikaina izan zen, eta nik uste dut, hauek iaz ere joera antzeko izan zen, oso ondo hasi, uztailea bikaina egin, gero jetxe egin ziren, eta ozta, ez ziren gero kontxan azaldu ziren. Orain behintzat, aurten, denboraldi hasiera baino irregularrago da, hori nabarmena da, eta irregulartasun hortan, egun txarrenak itxasoan izaten dira. Bueno, horrezko txanda, Gaztañazpi jauna, Kaiku lehen kaletik, Bermea Urdaibai bigarrenetik, Hondarribia hirugarrenetik, Zierbena laugarrenetik. Ligako nagusia Hondarribia da, baina egungo txapelduna Bermeo dugu. Azken urteetan 2009 10 eta 11an Kaiku, 12an Hondarribia garaile, 13an Kaiku, 15 eta 14 eta 15 azken biak Urdaibai. Eta gaur zer, Ibon? Bueno, Rebilak esan du, Bizkaitarren alde, nik inolaz Hondarribia nuke bazterrean utziko, eta begira, hasia aurreti behintzat gauza gustatzen zait. Zozketak 3 favoritoak elkarren ondoan jarri dituela. Eta orain arteko bi indartsuenak, estropada eremuaren erdialdean, baina Kaiku katzo agerpena egin zuen, nola baita izateko, nobedadeak badira Kaikun, beste, Jose Luis Kortak bere, badakigu, nola gustatzen zaion arraun probatzak, atzo arraunak aldatu egin zituen, joko berri bat atera du, eta atzo behintzat Hondarribiari aurre hartu zion, itzordu garrantzitsu batean, inork ez zala pentsa, Hondarribia atzo zera joan zenik, 170 batean. Ea ba, gaur Kaiku nola moldatzen den. Beste tabiko palaren ordez 20koa, baina arraun joku berria, Amilibiak prestaturikoa. Bai, Cristian Garma esku altxatzen ari da, gaur Bizkaitarran atzeko txopan Garma, eta motora bat, begira. Eta Hondarribiarrak hortxe dira baita ere orain jokatzen, ematen du badaudela, baina estropada eremuaren erdikaldean, ontzitxo bat, motel-moteldua. Hori, zuia bat, oraintxe moteldu du, kargo hartu diotenean. Begira, oraintxe, irteran olatu aldi. Bandera txuria epaimaitik. Erne. Aldia, Hauzi brazta ederra bota behar dituzte. Bai! Ea ba! Hasi da txapelketa Jaun Andreo. Aurrea garbi zamarra oraindik. Urdaibai, segirtera egin du Urdaibai. Kaiku ematen du, segundutxoren bat galduta, bere lehen kale horretatik. Olatu hemen markatu txago izango duta, Kaiku. Etortzeko ona, baina orain brankaz jarduteko. Batez ere orain, txarra. Ea ba, Espainiako txapelketa hemen. Hasiratik segundu batean dira dena. Hasirako txampan serio. Hondarribi eta Urdaibai. Bikin bat aurreraturik. Baina segundu batean dira lau traineruak. Baita Zierbena ere, Zierbenak eman nahi du hemen ustegabekoa.
Zuntzunegik seguru arreta galantarekin prestatu duela. Bueno, hemen Jose Luis Kortaren mutilak, aldaketak egiteko posibilitate gehiegi ez, eta behar bada Salbaño eta Ruizen arteko hori Baborren aipagarria. Hori da, denok titulartzat jotzen ditugun 13 estropalariak, hor Baborrean nobedadea, Salbaño mazozara ekarri dula eta Ruiz aurrera bota, eta gero, bigarren da hirugarren toza estriborrean, Medina eta Adrian González aldatzen ari dira, eta patroi aldaketa, Zurinaga lehorrean, eta gaur Castroko seme Cristian Garma patroi lanetan. Bueno, eta berme hori dagokionez, Rua estriborretik erritmoa markatuz, eta Elortegi arazo fisikoren batekin edo, kanpoan. Bueno, bada ez da ere, arazo fisiko larri egirik ez, baino, Saltzamendik nahiago izan omen du pixka bat mutilea gordetzea, eta, bueno, atzo Kolungak eta Apolok, otzuten estropada jokatu, eta gaur biak barruan dira. Eta hemen ama Guadalupekoa, eta hor kontrankekoen postu horretan, nolabait gazten aldeko apustu nabarmena, egin du Orbañanos prestatzaileak Ibon. Hori da, behin baino gehiagotan ikusi dugu, dagoeneko iaz ere bai, nola Asier Puertas eta Bertiz, Inigo Bertiz, lehorrean utzita geratu ziren, eta gaur, Euskadiko txapelketarekin alderatuta, aldaketa dezente Hondarribiak, eta argi, Hondarribia lehenbiziko luzio honetan, 2 minutu eta 2 segundo. Eta horten ikusi dugu ama Guadalupekoa lehenbiziko luzioan galantak emanek. 2 minutu zerdiko lana, hori bai gaur gero poparian beste leia bat izango dugu, beste baldintza batzuk. Eta hemen Zierbena, aldaketak eginda, kupori gabe. Hor dago nolabait entrenatzailearen askatasuna txapelketan. Hori da, ligako 14koarekin eta mutilak eta pixka bat begiratuta mutilen kokapena tozetan zerikusirik ez duen ontzia, Euskadiko txapelketa bikaina eman zuen, maila oso ona eman zuen, atzo ere bai, eta nahi pixka bat azpimarratzekoa, Andoni Peña lehorrean utzita, aurtengo fitxak eta indartxunetako bat. Eta Hondarribiak 3 segundu, berme hori, eta gero Kaiku Laura, Zierbena Zazpira, tartea hunditzen ari da Hondarribia poliki-poliki. Bai, eta aurten aurre denboraldian lehenbiziko luzea aparte egin zuen Lekeition, eta ligan, Donostiako estropadan ere bai, orduan lehenbiziko luzean puskatu zuen, zain dezagun beraz. Kanpokalde hortan aitzia, orain indar ederrarekin. Bueno, bizkor, Saltzamendiren hitzak estropada atarian grabatutako. Mutilak oso animatuta, taldia ondo, eta prestaketa udarako beste edozein estropada bezala. Udara zirar esan genuen guke ez gaudela espekulatzeko modun inungo estropetan, eta are gutxi jo txapelketa baten. Gertatzen dena, nahi ez deula edo nahi deula, liga baten barruan gaude, liga oso gogorra dihua, estropada asko inditugu dagoeneko, estropada asko ditugu gero ere, eta gaur txapelketa da eta gaurkua alik eta ondo nahiten saiatuko gea, baina argi do orokor baten barruan suertatzen zaigula aurten txapelketa hau, ez beste urtetan bezala. Aurreko 2 urtetan liga disputatzeko aukerarik ez gendu, banderak disputatzeko bai, baina liga ez, aurten bai, eta nahi ez dezulare horrek zertxo bai aldatzen du gauza. Dena disputatu nahi, garaile batek dena nahi du eta hor dira Hondarribia eta Berme Urdai bai, 2 segundu, irukin ibili da Hondarribia eta balizak hor dituzte Kaiku eta Zierbena, aurreak bizaineru galduta Kaiku, Zierbena urrutiago. Den ere ipatu du, estropada oso exigentea, aurreko poskote horrek orain, aurreak gogortu egin behar du, gogortu alegia balantzarik eginez. Hondarribia aurretik. Baina argi dago, Kaikuk eta Zierbenak maniobra ostean olatuak bizkor hartzen espadituzte, atzean nabarmen geratzeko arriskua igual izango dutela. 4 eta 54 Hondarribiak, segundu bat pasatxo gehiago Bermeok, 3 gehiago Kaikuk, Zierbena ia 6ra, ea orain. Orain beste estropada bat azten da. Traineru bateko errentarekin ekingo dio lanari Hondarribiak. Ara, Urdaibaik hartu du olatutxoa eta segundu baten horbildu dira Bermeotarra. Kaiku Zazpira, Zierbena 10-11-ra. Momentu kritikoa da hau atzekoentzat, Zierbena eta Kaiku entzat. Erne, Bermeorekin. Lehen, aurreko txandan bigarren kaletik olaturik onenak San Juanek hartu ditu. Orain bigarren kale horretatik Bermeotarrak ditugu, Hondarribia 3. Orain Hondarribia begira aldapa bera, begira aurre hori sartuta. Orain Hondarribiaren olatua zen hori. Begira Hondarribia orain. Eta tartea zabaltzen. Bai, 3 segundo. 3 orain ontzi bat, aprobetxatu du. Ederki Amunarrizek bere mutilen
laguntzarekin olatu hori. Eta horrelako asko izango dira. Asko izango dira. Hondarribia ikusten dut oraindik olatu banean, Kaiku eta Zierbena 10 eta 12. Orain zikin unea urdai bai. Bizkor hartu behar dute hauek olaturen bat, bestela txapelketatik kanpo geratuko dira, brontzearen bila, hor beste lehia izango dute. Ea ba. José Manuel Ortiz, Zierbenako ordezkaria daukat hemen aldamenean. Egunon, buenos días. Hola, ¿qué dices? Pues nada, te estoy viendo aquí dando referencias a Iker y la referencia que le das es que estáis cerca de Kaiku, ¿no? Sí, Hondarribia se ha ido muy pronto y además le tenemos al costado, eso se ve fácil. Y bueno, pues el tratar de pelear con Kaiku por la medalla de bronce, ¿no? Medalla de bronce en juego, en una regata en la cual no hay cupos y con la que hay total libertad, ¿no? Por parte del entrenador. No, lo que pasa, bueno, además de los cupos que a Zierbena le penalizan, pero por población, ¿no? Por calidad de los canteranos que tienes, ¿no? Lógicamente a mayor población siempre vas a poder conseguir mayor cantera, ¿no? Pero bueno, ayer remamos bien y lo que sí tenemos claro es que cuando remamos bien el bote nos anda. Entonces estamos con los mejores y bueno, pues ahí estamos. Y no es poco. Suerte. Muchas gracias. 5 segundu eder, baina olatu batekin hori errekuperatu daiteke, eta hortan saiatzen ari dira bermeotarrak. Kaiku eta Zierbena oso urruti geratu dira, Hondarribia dotore ari da, ikus dezagun nondik ari diren zekaletatik. Zierbena etorri da estriborrera, Kaiku ere bai, pixka bat estriborrera, urdai bai ere bai. Horrontzian, otzia, aie badakite, zertan ari diren. Gu konparaketa egiten dugu, karo, aurre San Juan ezer egin duen ikusita. Begira Hondarribia. Hor daude ba. Argi Hondarribia begira handapa bera. 5 segundu eder, tartea badago. Bai. Bazen ba, Ama Guadalupeko ontzira. Olatua, Ederra gainera. Olatua, Zer jarraitzen dute. 5 segundo. Argi olatu hau. Bigarren luzearen erdipare hortan, lehen ere, hor harrapatu dute olatu ikaragarri bat. Hau da olatua, Hau da olatua, begira. 11 da joan da diferentzia. Eta gainean segitzen du. 4-5 11. Kaiku eta Zierbena begira, 23 eta 25. Orain urdei behirutu zait. Bai, hor da. Baina urrutiti dator, 11 segunduko atzerapenarekin ibili da. Orain beste bat Hondarribia. Begira Hondarribia, gainean. Hondarribia gainean. Zierbena era batatzean, orain Bermeo. Hau da lantza giroa. Eta hau ez da, erabakizta gutxia hori gere, Bermeo orain sartuko zaio olatua. Hortxe du bat. Orain sartuko zaio. Hortxe du polita. Bat behar du Bermeo. Orain, balitzara heldu aurretik, hartzezkeotan, baina olatu txikiarekin ongi Hondarribia. Hortxe. Txiki hori aprobetsatu behar, bikain dato. Bai, baina orain ziagoarako utzi egin behar du, ez dela pasa egingo da. Haze olatu orain. Bermeo ere bai atzetik. Danak hartzen ari dira, eta Kaiku eta Zierbena txapelketatik kanpo. Ziagoarako utzi gainera, olatu. Orain Bermeo gaitian. 10-11 segundu zoragarri Hondarribia. 9 eta 25. Lan erditan. 10-11 segundura Bermeotarrak. 9 eta 26. Bermeotarrek, Hondarribik 9 eta 25. Kaiku hirugarren. Maniobra ostean Hondarribik Bermeori 10. Hori adierazten digu GPS. Oso kontuan hartzeko tartea, gaurko giriruarekin, errekuperatzeko modukoa, 23 Kaiku, 26 Zierbena. Hauentzat joan da txapelketa Ibon. Bai, nabarmen. Ea orain brankaz, Urdaibeik zerbait errekuperatzen duen. Diferentzia hau poparean eta gaurko giroarekin errekuperatzeko modukoa baita. Ea ba. Eta Hondarribiak olatu bakar batean, 4 segundu aurretik zijoan, 3-4 segundo. Traineru pare bat. Joan da garbi. Lehen San Juanek egin duena ez, urai antologikoa izan baita, baina... momentuz estropadako olatua Hondarribiak hartu du. Eta esan daiteke, estropaderemuaren erdikaldetik ari dira hartzen. Bai Hondarribia eta bai Urdaibai, zeren lehen eta laugarren kaldetik Kaiku eta Zierbena, minutu erdiko zuloarekin oso urrutik geratu. Eta lehen San Juan ere bai, bigarren kaletik.
Pedro Mari Abando, Kaiku, egunon. Badirudi orain borroka lan erdian behintzat brontzesko domina lortzean oinarrituko dela, ezta? Bai, hasieratik, nagusitzen osoz ondarbi aurretik, eta gu benetan zantza horre 10 segundo, hogeita 10 segundo atzetik, ziernak gureatzen 2-3 segundo hortza bil, eta besterik ez dugu brontzesko dominaren bila eta. Zein da gakoak gaur hemen olatu harrapatzea bai, baina kale ere zer ikusia izango dut, ez? Bai, ematen dut hemen, handik hirugarren laugarren kaletik, batez hirugarren kaletik barien eta bestean hartzen, baina, lehenengo txandan bigarren kaleti Zaguandarra bere goleatu zuenak atrapatu dituzte. Edo guk ez du atrapatu goleatuak, edo agian lar lehenengo kaletik etorrela nire usteot batez ere bigarren luzean. Bueno, sorterik onera, azken txapa honetarako. Bai, eskerrik asko. Brontzea da helburua, bai Kaiku eta baita Zierbenarentzat ere. Orain, Frankaz berriro, Hondarribia eta Urdaibai oso parekaturik 12 segundu. Hor dago, lan erditan 10 terdi edo izan dira. Lau treneruko aldea, Hundia da. Bermeok dena behar du alde, egoerari buelta emateko. Hondarribia oso ontzia hundia da, eta gaur gainera, bigarren luze horretan poparian, oso ongi moldatu dira. Ikeragarri etorri dira. Hobekien, txanda horretan. Biak etorri dira, ondo, baina batez ere, olatu batek diferentzia markatu du, eta orain Urdaibaik beharko luke poparean, lehen Hondarribiak hartu duen olatu hori, perak hartzea, eta Hondarribiak ez hartzea noski. Guazen Hondarribiarekin. ¡Ay! ¡Remátala ahora! ¡Remátala ahora! ¡Oriay! ¡Saidau! ¡Sigue! ¡Ona! Vale, haupa kampeoni. Haupa bikende! Zeite popa bloke, guazen! Osik doaz, dena kontrolpean dute momentu. Atzeko seikotea. Olako egunetan aharben duten atzeko seikotea. Luze. Hankaki! Amabi aurretik, Zagartasun hankekoa ere, ia sartu zela treneruan, baina badirudi, 30 urte dara mazala. Zagartzazu eta Castrillon. Horrez dago rotazio hori. Hori da. Hori mugitzen ez duena, hori da tosta hori. Eta Kaikuk, alduen bezala, 3. postu hori lotu nahi du, brontzea. Kaiku eta Zierbenaren artean atzetik, 5 segunduko tartea, Sestaokoen alde. Haze denbora galera. 36 segundu Kaiku. Atzo Hondarribiaren aurretik ibilita. Hene. Bermeotarrak hor daude, segundutxo bat. Hala, begira. Araro, garbi. Ez dute joko orain, beste estropadetan bezala esate baterako legon pasaian. Segi arraunean, gero olatua etortzenean. Datorreneako txipa aldatu. Olako estropadetan, eta indarra gorde ez du izango, baina ustu benetan oztu, olatu bat etortzen bada, orduan eman. Eta Urdaibairentzat, esango nuke, egoerari buelta emateko, maniobra on bat, eta segi. Baina, beste datu bat beti garrantzitsua den horrelako diferentzia dagoenean. Gutxienez olatu bat gehiago izango du, Hondarribiak. Hondarribiak bat gehiago, hori da. Hori izaten da hor dago. Aurretik errentaren saria. Urdaibaik harrapatu ezke hori, Urdaibaik ikusten duena, gero Hondarribiak etorreko zaiola. 14 eta 43. Asko markatzen du luzearen hasierak, Aitzekiari gabeko ziagogak. Erdi bien artean. Eta bestean lan erditan bezala xe dira. Ea ora. Ea norabidekin. Biek aukera izango duten nahi dutenera joateko. Eta iruditzen Hondarribiak aldatuko duen. Lehen, 3. kaletik 3. gora joan da, asmatu egin baitut. 11 markatzen dizkigu GPS-ak. 11, hor dira. Ara. Larruz kainarazoekin, baina utzi begira. Alduen bezala. Bejon, deiola. Eta 16 Kaiku. Zierbena zabal. Zierbena, ia 43. 12 segundo Hondarribi eta Urdaibiren artean, hemen dago txapelketa. 13. Hor dago txapelketa, Jaun Andreo. Hondarribia. 2012ko garraipenari segida ematera datu. Hondarribiak errenta ederra du. 13 segundu azken dutzean. Bermeotarrek
orain olatu pare bat derrigorrez hartu beharra dute leian hor sartzeko. Kaiku hirugarren atzetik, Kaikuk ontzi pare bateko errenta badu Zierbenarekiko. Izort, Zabala, Bermeo, egunon. Bai, egunon. Ze behar du, Bermeo, azken txamba honetan, Hondarribiari aurre hartzeko? Bueno, ja orain arte espadugu egin, ja azken luzean ja gatza izeten da. Ganera ikusi dugu lehenengo luzien eta hirugarren luzien ez dugula ezer galdu, nahiko ondo ibili gara, baina bueltako luzean eureke hobeto aprobetxatu da bezolatuek. Ze fuerte dabil Hondarribia hori ezin ukatu eta ze desberdintasunak atzoko salkatze estropadari dagokionez? Bai, atzo hor justo ibili ziren Hondarribikuek sartzeko, baina ikusi da, gaurkuen oso ondo dabiltzezela, olatuek oso ondo aprobetxaten, eta gu, naiz eta olato batzuk onak hartu, baina ez gabiz maila horretan. Gauzak nola doazen ikusita, Espainiako gaur egungo txapelduna, konformengo litzateke bigarren tokiarekin? Horrelakoak bi gauzek, ikusitza zelan dagozen gauzek, bigarrena, ondo etorritxe ondo da. Sorterik onera, Izort. Bai, eskerrik asko. 16 segundo, 17. Gainean, begira. Jaizkibel paretida bandera, Ibon! Bai. Dia beharko luke, Bildurtzeko horietakoa. Gainera, errenta igotzen ari baita Hondarribia. Onditzen ari dena. Poparian, Izort Zabala berak esan du, Bermeotaren ordezkari lanetan, baina patroi handia ofizio hau oso ondo ezagutzen duena, eta garbi esan du. Hirugarren ziabolan. Olatuak hartzen, haiek ari dira hobeto. 10 segunduko abantaila zuen, 20ra joan da. Bikoiztu egin du ziaboga hori, eta Miguel Hondarribiaren inguruan beste joera bat gaur ere kaleari eutxiz. Eta hirugarren kaletik sartuko dira, zait iruditzen, aldatuko dutenek. Nola aldatuko duzu ba? Ez tira zaleak eta gainetikan, bigarren luzean, nahi bezala joan dira? Eutxi horri, begira orain ere, aurre hori nola dagoen sartuta. Begira. Eta GPS-a zaindu, Baina nozek berriro asmatu du Ibon. Ez dakit gaur beti gainean ikusten ari nez. Olatu gainean. Bai. Eta entrenatzaile guztiek hori nahi izaten dute. Treneru ondo jarri bai, baina batez ere poparerako. Hor joaten baitira segundua. Hor joaten dira. Hor biltzen da, lanaren fruitua. Horein Zuluan buka ondo. Hau, gozatzen ari dira, 300 metro. Hemen direla. Hemen datorrela, Hondarribia txapelduna. Aurrea libre, hori egiten du olatu austera doanean. Horein berriz, Zulora joango dira, Bailarara, olatu Bailaran. 19-20, hor egon kortu da diferentzia. Atzean ari dira, alegin guztia egiten Bermeotarrak, baina tarteka bat harrapatzearekin jai dago. Haze diferentzia. Erne atzean, Kaiku, hirugarren posturako, oraindik gurruka du eta Zierbenarekin, 44ko atzerapenarekin Kaiku, Zierbena 50era. Hondarribiak eramango du! Espainiako txapelketa Kantabriatik Euskal Herrira. Begira, orain ere, hartu dute, eta olatu gainean zara daitezke ganera. Rebila jaunak ez du lasmatu, Ibon? Ez, azkarra esan duar. Bizkaira, ez, Gipuzkoara joango da. Hondarribia txapeldun, hor da Guadalupekoa. Bai, Hondarribia! 19-28, eta 28, 26koa marka, bai, hor da 19 eta 28. Horain olatua. Horain Bermeo, olatu ordei behi. Olatuarekin sartu, Horain. Bigarren Bermeotarrak, 17, 19 eta 56. Eta Kaiku, Frontzearen bila gogo. San Juaneko 16. Hobetuko du, bai. Ganetan Garba. Herriko semea, erari eman dio gaurko estropada kortak. Hirugarren Kaiku. 20-0 Eta oraintxe amaitu du Zierbenak. 20 eta 17 txapelketan laugarren Zierbena, baina datu bat gaur San Juanek konsolazio txandatik Zierbenak baino demora hobeagoa egin. Hala ere, txapelketan laugarren Zierbena 20 eta
17. Erakustaldia eman du Hondarribiak, hor da pospozik, atzoko estualdia pasata gero, Frantziz González Etxabarri, zorionak Hondarribiarrei, aurrera zara. Bai, hemen dago pospozik, Frantziz, zorionak. Eskerrik asko. Eta hori atzo, ez dut alarri ibilizala Hondarribia sailkatzeko, Bai, ala da, atzo nahiko larri ibili ginen sailkatzeko, segundo bakar batez sartu ginen, San Juanen aurretik, eta horri esker, hemen egon gera gaur final handia honetan, eta gaurkoa erabat ezberdina izan da. Erabat ezberdina, hasi eta berehala aldea geroz eta handiagoa izan da, bai behintzat azken bi ontziekiko, Urdaibai Bermeo hor egon da, baina azkenan ere alde hori handitzea lortu duzue. Bai, nik uste dut, nahiko berdindua izan dela lehen luzean, hor aurretik egon gara 2-3 segundo, baina gero nik uste dut bigarren luzea, bai bigarrena eta bai laugarrena olatuak hartu zetorri direla, olatu guztiak aprobetxatu dituztela eta erakutsi dutela, hor diferentzia handiak egin daitezkela. Oparian ondo etorriz, olatuak aprobetxatuz, baina zein izan da gakoa gaur hemen garaipen askuratzeko, Frantziz? Gakoa ondo egindako lana, konfiantza, bagenekien gauzak ondo inezkero hor egon behar ginela. Egia esan ez genuen pentsatzen diferentzia hauekin, baina bai garaipenaren aukerak izango genituela. Erakutsi dugu denboraldi guztian zehar, gu ez gara aldatu, hor jarraitzen dugu lanean, eta ondo inezkero trenera eskarra daukagu. Ligaz arago, kontxaz arago, Espainiako txapelketa hemen da, naiz eta pixka bat kolorerik gabekoa izan, edo nolare 2012koa irabazita gero, bigarrena zeuentzako, vitrinetan alako trofeo bat izateak merezi du, ezta? Bai, noski ez, txapelketa guztia garrantzitsua dira guretzat, eta urten gainera, hirua irabazi ditugu, bai Gipuzkoak, Euskadikoa eta bain Espainiakoa, txapelketa guztiak, eta zer esan behar dugu oso pozik, eta horrela jarretzen dugu bain ligari begira berriz. Ligari ekiteko nik ustot garaipenak lortzea oso motibagarria izango dela, eta orain Zarautzari begira. Horixe da, urrengo asteburuan beste estropada garrantzitsu bat, bai banderaren jokoan eta baita puntuen jokoan, Sorterik onena, gozatu. Eskerrik asko. Hor da Hondarribiarentzat garaipena, estreinekoa 12an, orain 2016an berriro, eta gainera, Ibon Gaztañazpi, iruditzen zait badela beste datu bat ere, azaldu beharrekoa. Hondarribia kuarela ederra du, baina kuarela nolabait biharko egunari begira ere prestatzen ari da hor bainanos. Errelebo bat hor lantzen ari da, eta gaur gazte asko, arrobiko gazte asko izan dira titularrak txapelketa honetan. Eta hori ez da txantxetako kontu. Esate baterako lehen aipatu dugun hankeko parea, Inigo Sagartzazu eta Julen Castrillon, 2012an hemen irabaziztuenean, Aritz Gallego eta Osertzaldai. Bigarren tozan orduan Puertas da Bertiz. Gaur lehorrean eta barruan berriz Bikendi eta kontranketik egiazu Mari Eskurrenak ere egin du. Hor da, eta poliki ikusten da, hor badagoela errelebo bat. Jauregi bera, nahiz eta arrobikoa izan ez, bertatik atera ez, gazte jendea. Arraun elkarte haundi batek nolabait lan hori, zubi lan hori prestatu behar du, eta nik uste dut aruntza joan zen eskeroztik, behar bada, hori dela Orbañanosen ekarpenik handiena, bakarrik ezin da egin. Horretarako bigarren ontzi bat behar duzu, klubaren bultzada, herriarena, udalarena, eta bar. Baina olatu hori ere, gaur hemen itsasoan hartu dituzte olatu galantak, eta nolabait erreleboaren olatu hori ere ederki ari da gobernatzen Hondarribia. Transmisio hori ezin hobeto egiten ari da, lehen Sagartzazu aipatu dugu, eta norbaitegan pertsonalizatzearen, begira, iaz nola sartu zen trenerua, pixkanaka, nola aldatu den, hori bezala beste beste. Beste berezitasun bat ere badu. Txalo Karrionen are bai, aurten Redondorekin. Hori da, Redondo, poliki eta torria, eta ari dira egiten. Eta gero bestea, fitxaketekin, edo etorri, edo ekarri nahi den bezala formulatu den jendearekin, bista handia, hor ikusten ditut, Urko Redondo, Alex Udabe, Xabi Etxebeste, arraunlari perfil berekoak, harinak, ingurukoak, sanekoak, eta bar, hortan ere, denean asmatu behar da, eta hortan ere bai. Eta beste berezitasuna esan behar nuna, bi nafar treneruan. Ez dakit Agoitz Irazoki, da Iker Mari Eskurrena. Ez dakit, arraunketaren historian, alako trenerurik, onbezteneko nafar kopururik, epi izan da ere, norbaitek eraman dituen. Ez algara badana nafarrak. Hori bai. Gaztañazpi. Bai. Hortik etorriko da. Beti izan dute lotura handia. Hondarribiarrek. Aleka eta ikusi izan ditugu,
Alberto Txarte, Aitor Torron, Zoro, bi horiek etortzen eskiko gora, egiago izan. Hemen sailkapena. 19-28, azkenean Espainiako Federazioko epaileek 50 € garri dituzte. Garaientzat, Bermeotarrak ia 18-ra, 17-82-ra, 20-0 bederatzi Kaikuk eta Zirbenak 20 eta 17. Eta beti izaten duguna, itxasoak hor bere nortasun hori erakusten duenean, oso gutxitan bukatzen dira estropadak 3-5 segunduko tartearekin. Ibon. Pentsa, gaur Hondarribiak Urdaibairi 17 hirugarrenari, Kaiku bezalako treniru handi bati 51. Uztailean eta erlojupekotan nola ikusten ditugun, 20-25 segunduan, 11-12 segundu sartzen, hemen dagoeneko, ez da olakorik. Nik iruditzen zait, treniru estropaden esentzia hemen dagoela, itxasoan dagoela, gehiago esango dut, poparean, askotan popareko estropada ikusgarriak ikusteko, ez da behar iragarpen handirik edo olatu handirik, haize ufadera handirik, eta hori gaur ikusi dugu. Noiz eta Zarautza joan aurretik, Zarauzko bezperatan, eta iruditzen zait abuztu eta iraila oso erakargarriak izango ditu. Eta orain poliki Portu aldera, izan ere orain herriko plazan, udaletxe aurrean izango da, sari banaketa, domina banaketa, bandera ekitaldi berezia, orain ontzidanak portu aldera doaz, eta Zara Gandara lankidea ere saiatuko da, urrengo minututan hori zuei azaltzen, eta arrauna maite duzuen ontzat, gaurkoan ikusi ditugu, olatu ederrak hartzen Hondarribiarrak, baina Euskadiko txapelketan ere ikaragarri ikusi genuen, eta nolako bukaera, nolako azken txampa, Bermeotarren erantzunarekin, Euskadiko txapelketaren momentu eder eta bero horiek ere izango dituzue ikusgai, Espainiko txapelketako protagonistekin amaitzen dugunean, gaur egun albistegiarekin hasi aurretik. Bermeotarrek estropada txukune egin dute, baina poparian gauza bateagatik, kaleagatik, abildadeagatik edo batetakit zergaitik, Hondarribia gaur maixu izan da eta hortxe joan da txapelketa Ibon. Hori da, begira, lehenbiziko ziabogan, segundu bat aurretik zen, Hondarribia Urdaibairekin alderatuta. Bigarrengoan, 11. Iruditzen zait, 7. minutuan, Ama Guadalupekoak hartu duen olatu horretan, abantaila 3 segundutik ia 12 joan da, eta horre estropada bukatu ez da gutxiagorik ere, Bermeotarrek olatu agartzen maixu direlako, baina hor tarte handi bat zabaldu da, eta horrelako estropadetan askotan, olatu bakar batek markatzen du diferentzia. Eta gaur, pixka bat, hori gertatu. Eta nik uste dut gainera, seguru, Orbañanosen aginduz, oso ondo kudeatu duela Hondarribiak errenta hori. Pixka bat diferentzi hori mantenduz, hor mezu nabarmen bat ezan du, erne orain esko txip aldatuko dugu gero, 3. ziaboga egin eta gero, orduan izango dugu momentua, azken kolpea emateko, eta bandera etxera eramateko, Ibon. Hori da, horrelako estropadetan irakurketa horiek egiten jakin egin behar da, hor bete-betean asmatu dute, eta gainera, gaur brankaz aritu edo poparean aritu, ez dauka zer ikusirik, Hondarribiarrek, baita Bermeotarrek eta gainerako guztiek badakite olatu bakar bat erabakigarria izan daitekela, eta hortik Joseba Amunarrizen mezua 3. ziabogara sartu aurretik. Ze ikuspegi ederra, oso gogoko dut herri honetako estropada eremua, bide batez esan dezagun Jose Luis Kortak asmatutako estropada eremua dela hau, Brazomarreko hau, bere garaian portu barrutik irtetzen zirelako, oso polita, baina oso ezberdina, eta traketxa zen lanerako, zuen garaian, Ibon. Nortasun bereziko estropada, bai, xarma berezia badazuena, baina estropada eremua inon traketxi baldin bazen. Alrebesa. Eta alderantziz, estropada eremu hau, benetan ederra da. Hori bai, Kantabriarrak hortan asmatu du, estropada eremua bai ederra, baina... Pronostikoan ez? Bai, pronostikoan ez. Eta badoa zontziak poliki orain, portu barrura, eta gu katamaranetik eta gure lankidea, Zara Gandaran bertan dela ere, hurbilduko gara, eta ea hor pantalanean protagonistak hartzen ditugun. Izan ere aldenean, beti dugu gogoko, kirolariekin hitz egitea. Ikuspegi bat izaten du, klubeko ordezkariak beti entenatzailearekin eta lotura duelako, tribunatik, ordezkarien armainatik, baina barruan sentitzen dena, hori hor barruan doazenek badakite, eta hori horrelako egunetan
aldenean behintzat gustoko dugu zuei azaltzea, bai hemen, bai Donostiako banderan, bai aldenean, nolabait aukera dagoenean, eta horren bila joango gara orain arraunlariekin, eta laizter izango ditugu protagonistak. Galtzaileen arpegia, estropada irabaztera etorri, Ze nahi duzu ba? Kirolaren beste arpegia da. Atzo txanda ondo irabazita gainera. Hori da. Zer den, Atzo txapeldunari ustegabekoa eman. Eta gaur, 40 segundutik gora galdu. Gaur itxaropenez da esperantzaz karga eginda etorri, eta 40 gehiago. 40 segundu galdu. Zierbena 48ra, Zierbenak atzo nola estutu zuen Bermeo, bigarren txandan. Ze pentsatu beharrote dute, entrenatzaile horiek orain etxera joan da, lehen balien gaurkoa aztu, eta bihar lanera berriro ere, eta, kirolak hori futbolean ere askotan esaten da, partidu txar bat egin, eta, onena bihar beste badaukagulo, Laizter beste badaukagulo, hauek ere bai. Bueno, txapelketa joan dira, eta Frantxez González Etxabarrik azpimarratu bezala, aurten txapelketetako erregea, Hondarribia. Jauna, 3 eraman ditu, pasaden urtean Bermeok eraman zituen moduan, Hondarribiak eraman ditu, eta bestetik, Galiziako asteburuan, pentsa, Urdeibaik, nola irabazi zituen 2 estropadak, Moañan eta Boiron, eta arrezkeroztik jokatutako danak, laurak ez, 3 aztoko ez, astebetean 3, eta gaur txapelketa. Hori da, txapelketa, Euskadiko txapelketa, gero Pasaiakoa eta gaur 8 Zumaian, irabaziztuen, eta gaur irabazitan nola, eta Poparean, Eta horrek iruditzen zait Hondarribiari ere puntu bat emango diola, askorentzat Urdeibairen arma edo indarguneetako bat Hondarribiarekin konparazio egiten direnean, hortxe Poparean eta Aranbarriren maisutasuna eta esaten da, hala da, Bermeotarrek azken urteetan Poparean diferentzia asko markatu dute, gaur Hondarribiarrek. Eta hori Zarautze da begira, Kontxara begira, nire iruditzen zait, lasai dabiltzala, seguru egiten ari den horrekin, baina patxarak gehiago. Begira San Migueligako egutegia. Zarauzko ikurriña 2 jardunalditara, hurrengo asteburuan. Eta gero zer dator? Gero Hondarribiko bandera etxean. Eta jarraian berriro Castrora. Kaixa bandera hemen. Berriro, gaur bezalako baldintza baldin badaude, estropada galanta ikusiko dugu. Eta hori hor dago. Nolabait esateko, itxasoko estropadak baditugula, eta hemendik aurrera seguruenik ustailean ikusi ez dugun arraunketa mota hori izango dugula. Jarraian, datorren 2 astebukaeretan, zer ikusiko dugun, Zarauzko 2 estropadak, gainera Zarautzen aurten eremu berria ez dugu esango, baina pixka bat mugituta. Nik usteko gogoz nago, nola funtzionatzen duen, ondo oso antzekoa da, eta lehen urtean beharraren eraginez aurreratu zen, bigarren egunerako, orain horrela erabaki dute, balitza behar bezala kokatzeko eta hori dela jarraitu beharreko bidea. Hondarribian izango dugu, bestea, Hondarribiko estropada. Ura ere estropada eremu irakurtzeko eta oso zaila, askotan entrenatzaileek beraiek ere ez dute jakiten, zekale hautatu. Eta gero Donostiara joan aurretik, Portugaldeten izango ditugu. Brontzea izango da, baina ez daude oso alai gaur zestaoko protagonistak ibon. Normala da. Horrelakoetan urruti bili dira gainera, eta olatuak hartu ezinik, eta isiltasuna izaten da protagonista. Askotan bukatu, inork ezerrezateko gogorik ez, zerezanik ere ez, isil jarri, mendik estropa eremuko irtera gune honetatik enbarkaderora joan, antxe isilik, eta lehen balen eskutatu, etxera joan zerbait bazkaldu, familiarekin, siesta pixka batekin, eta bihar lanera. Bueno, eta liga azpimarratu dugu itxasoko estropadekin, baina gero azken 4 jardunaldietatik itxasoan Bermeokoa bakarrik izango da. Beste 3 Portugaletera. Ibaizabaleko uretan. Zozketak apritxoak izango dira ere. Eta bekaldeko postuei begira Portugalete eta Zumaiaren artean, eta horreka hondixamararekin iristen badira Erne, Erne. Hemen doaz, poliki Hondarribiarrak. Bera treneroa garbi, esponjez eta ustuta. Horean hortozta gainean ikusten dugun esponja edo plastiko beltz hori erabiltzen da. Asko kori bakarrik eramaten dute, beste gainontzeko batzuk gainera esponja bat ere.
jartzen diete. Ea ba, protagonistekin hitz egiteko modua badugun, edota bestela, irudi bikain hauekin agur esateko garaia ere izan dezakegu. Kolore guztietako edariak izaten dituzte orain. Hainen garrantzitsua den. Rekuperaziorako ezin da denbora galdu, Ibon. Azken urteetan oraindik eta guztia zeintzen da, ez larumatetik iganderakoa bakarrik. Askotan, esaten zen da medikoen lana, prestatzaile fizikoen lana, gauza hauek kontrolatu eta batez ere arraunlariek esandako hori egin dezaten. Erain berdek, urrengo ordu erdi baten, edan berdek litro terdi alako. Azpikaldetik Sararen hitzak entzuten ditut, hitza eskatu nahi duzunean Sara, protagonistekin hitz egiteko modua baldin bazara. Oraintxe adibidea denak hurbiltzen eta gure katamaranean hurbildu da Sara Gandara lankidea. Ontziare aterat, aleku gutxi hor, eta ea ba. Itxas bera handi zamarra dago, eta embarkadere horretan gainera. Hola. Zera handi hartzen du, ike handi zamarra hartzen du. Horrek horreztu izaten da, gainera. Bai. Ea ba, Sara, aurrera! Cristian Garma, Kaikuko patroia, egunon. Egunon. Tercer puesto. España. Bueno, un poco agridulce. Ayer pues salimos con buen sabor, después de haber ganado Hondarribia la primera regata que hemos hecho de todo el año ganándole. Hoy teníamos muchas ganas, pero igual la calle o qué, pues nos ha pasado un poco factura, no hemos entrado en boga, un poco precipitados y ya pues un poquito la desesperada, ¿no? Ver que en la primera hacía boga tanto Bermeo y Hondarribia se te han marchado y ya te digo, ¿no? Pues a luchar por el tercer puesto. ¿Cuál ha sido, tú crees, la clave para que Hondarribia gane con tanta diferencia hoy? Hombre, yo creo que ayer también Hondarribia, pues remar por la calle 2 les perjudicó un poco, ¿no? También nosotros ayer hicimos una gran salida, nos vimos adelante, y igual ellos no supieron remar cuando van detrás, ¿no? Y hoy ha sido al revés, ¿no? Ellos han salido bastante bien, se ha visto que han cogido la cabeza por delante de Urdaibai, como suelen estar haciendo durante todo el año. Y cuando vas adelante, pues la cabeza funciona de otra forma y vas mucho más cómodo, ¿no? Y se ha visto pues, la ventaja que ha metido a Bermeo, que la ha metido, no sé si ha sido 10 segundos, y a Kaiku nos ha metido medio minuto. Cristian, para ti, que remabas en casa, ¿cómo te sabe esta medalla de bronce? Hombre, una medalla de bronce, pues te sabe feliz, ¿no? Y bien, ¿no? Sobre todo, pues bueno, me hubiera gustado, hubiera ganado el Campo de España, aquí en casa. Le gané en Trainerillas, pero bueno, remar en casa siempre es un orgullo, que estar en tu pueblo y la gente que tienes aquí que te apoya. Y bueno, y por el equipo, pues contentos por haber sacado una medalla de bronce. Enhorabuena, disfruta. Vale, gracias. Cristian Garma, konforme bere dominarekin. Ala beharrez, ezta? Beharko, baina urrutitxo geratu dira, eta iruditzen zait atzo urteko estropadarik onena ez Orion erlojupeko ere oso egin zutelako orduan Hondarribiaren gandik 4 segundura geratu zen Bizkaitarra, baina gaur hauek txaropen errealez etorri dira, ona kalea jakin dutenean ere, Kristianek berak ez duk txarrena izango gaur lehenbizikoa eta ez da 3. egitea. 3. eta non geratzea gainera. Oso urruti, berehala geratu dira estropadatik kanpo. Hauek lehen ziaboga eginda asmatu edo akabo, eta izan da akabo. Hori da, eta bigarren ordu laurdena, ez, gero gainerak ordu laurdena, gurutze bide era bateko izan da, trainerorentzat Kristianek ondo izan duen moduan. Ea ba, Sara Gandara, Gorka Aranberrirekin, zurea da hitza, Sara. Bueno, hemen gaude bai, Bermeoko patroiarekin, Gorka, zilarra ere ez dago gaizki ez da gaurko honetan? Bueno, ala irabazi dut eta horrekin konformatu behar dugu. Hondarribia kiston estropain du, guk ez dugu ber nahi ginuna disfrutatu eta gaurtzeon itxasgiruakin sufritzea tokatu zaigu, bueltan ez gea bate etorri, aurrengo ziagoga salidan atea dugu rolatu txiki bat, baina gaur etzun nahi eta punto. Bigarrenakin konformatu behar dugu, Hondarribitarra zorion du, kiston estropain du, eta ikusi beste egiztago atea ditu aldiak eta zorion du beste egiztago. Aldeak aipatu dituzu, aldeak sekulakoak atzo eta gaurko estropadetan, ez da? Bai, atzo itxaso pixka nazi guazeon, olatu txiki gua eta zeak gaur baga garbitu indu, eta kalentamendu nahi ikusi dugu, San Juan atzetik antzi joan, biuntzi hola, olatu hartu du eta beste pare bat untzi aurretik jarri da, eta bagenek iun, gaur pixka-pixkat bueltan asmatzezuna gaberia hundi jengo zula, eta guk nahi ginen, baina nahi eta ezin izan da, eta bueno,
fallok, inituen fallok eta ikusi, eta segi merdo, etxeko estropa dator eta gogoakin gaude. Zarauzko estropada aipatu dosunez, hau ahastu edo zilarrak ematen dagoan indarrarekin horri ekin bertzaio, ez da? Bueno, zilarrak ez da indarra hondik ematen, nahi bintzat ez. Baina, beti ezin da irabazi, Hondarribia baki uzen nibelakan eta nola dabilen, eta segi merdo, guendika luzia da, asko gatzea, estropa politenak nik uste duen datozela, eta burua altxea, burua goian, eta segi merdo. Zorionak, eta gozatu, edo nolare. Eskerrik asko, venga. Oso jator eta irakurketa teknikoki Mikel, goi mailako egin digu. Beste protagonista batzuk elkarrezketatuko ditugu, ia zierbenako patroia hartzerik daukagun. Eta txapeldunak, jarraia, Iker Jimeno harrapatzen dugun, eta bestela ere, gaurko txapelduna jakina. Ia iristear diren eta harrapatuko ditugu. Segi babila lasai, ea lehen bailen 5 minututan biltzen ditugun protagonistak. Bien mitartean Ibon Gaztañazpi, irakurketa oso egokia. Nire ikeragarri gustatu zaik Gorkaren hitzak. Batez ere gauza bat izan duena eta alaxe da. Gaur etzuen nahi eta punto. Eta askotan gertatzen da. Hau itxasoa da, hau ez da futbol zelai bat edo saskibaloi kantxa bat. Askotan ez da bil, olatu ez dator, hemen asmatzetik asmatzera askotan kapritxo bat izaten da. Gaur etzuen nahi, hori badaki Jon Salsamendiri entzuna da. Itxasoan gehien dakinak ere ez daki, eta hauek badakite lanean ondo ari dira. Garkoa iztrupu bat ere ez da, besteak gehiago izan dira, eta Bou Bizkaiak erakutsi du azken urteetan, Poparean zenen ondo datorren, eta iruditzen zait, bi treneru hauen arteko lehia, alegia Hondarribia eta Urdaibaien artekoa bizi-bizirik ikusiko dula, gainerako estropadetan. Hondarribiarrak ere hurbildu dira, eta laizter izango dira lehorrean, eta jarraian ikusentzuleok, Euskadiko txapelketaren momenturik mamitsuenak eskainiko dizkizuegu, Lekeition jokatutako txapelketa, eta urten txapelketak ohorezko txapelketak izan direla, handiak, estropada ikaragarriak ikusi ditugu, bai Euskadiko txapelketan, eta baita ere gaur hemen Kantabrian Castron Espainiako txapelketan. 19 eta 28, Mikel, gaurko hiroarekin. Baldintza hauetan, errekorra 19 eta 28. Horretarako Brankaz oso ondo egin behar da lana, eta hueltan dena aprobetsatu. Aurrera, Sara Gandara, zurea daitza. Beste protagonista bat hemen, Arrauna elkarte honetan, Mikel Orbañanos, ez edo nolakoa gainera eta pozik jakina, Irribarrea aurpegian zorionak, Bai, eskerrik asko. Sekulako estropada hasi eta bukatu arte, eta hori borroka latza lehendabiziko luzean bai izan duzuela Berme horekin, ezta? Bai, hala da, egia esan, aurkari handi batzun kontra, gaurko garaipenare, eta, lan oso nahinez. Erakustaldik eman dugu gaur, Arraunen, atzo pixka, bai, egia esan, atzoko ondo etorri zitzaigun, eta gaur egia, oso lan hona indute, arraunari handi hauek, eta atzo behatu zianak, barrun Arraunen intzuenak, haiek bandera erde jera bazila du, dudik gabe. Azte bukaerako sarila, dan hona izan dagoen gontane. Mikel, zergaitik hainbesteko aldea atzoko estropada eta gaurkoaren artean? Bai, egia esan, atzoko itxasua eta gaurkoare etzian berdinak, guri igual itxasua gobeto jute zaigu, aldaketak ebagen itun, eta ustez, gaur gure eguneko emateko eguna gendun, ez? Eta aldortatik barronari gozo handilekin atera dira, eta dudik gabe, daun hartan horretako garaipen handi bat. Poparian ondo edorri zarete bai da ere? Bai, egia esan trenuru ondo abilenen, kanpoa barrua danea ondo jutea, eta aldortatik asmatu dugu eta oso posik. Bigarren Espainiako txapelketa Hondarribiarentzat, eta orain, ligara bueltatuz, Zarautzeko estropadak zain. Bai, hala da, liga aurka hori handi batzun aurka egia esan bizikan dago indikan, eta ezingo dut deskuidatu, gauza jarraitu berko ditugu ondo iten, eta ala baldin bada, gure helburua behintzat zailatuko gea hemendik aurrerare eguneko egun, liketa gauzik ondonak egiten. Herrian harrera izango zue gaur? Bai, segura eskina. Harrera ingo digute, aldortatik eskertu jarraitzailei, azkenengo harreretan behintzat oso girona egotalako Hondarribin, eta aurten gaurko nere, ala den. Gozatu, zorionak. Bai, eskerrik asko zuei. Zorionak, bai, Hondarribiarrei, Orbañanosek azpimarratu du. Mutilena da, berea ere bai, Ibon, berea ere bai, baina hori da bere lana, atzo aritu zirenak, gaurkoak, oreka hori, giro hori mantendu egin behar baita aldagelan. Hori da, lehen aritu gara, Hondarribiaren beste doai batzuei buruz, eta bestean niretzat nabarmena hori da.
plantilla kudeatzen, 20 estropalarirekin suplenteak, ordezkoak, hor normalean klub gehienetan arazoak hortik etortzen dira, eta niretzat besteak beste, Orbañano zen meritu handietako bat hori dela, eta gero, esan du, berak beste gauza bat esan du, gaurko itsasoa atzokoa baino hobeto etortze ditzaigula. Atzo haizetxo gehiago ere bazen, Galizian Bermeok aurre hartu dionean ere haize gehiagorekin, nik uste dut... Haize galantarekin. Bai, orduan gehiago, pixka bat hortik joan nahi zuela Orbañanosek, eta azkeneko gauza, askotan itsasoan gertatzen da, puntako taldeak ere, hasi arraunean, eta, bueno, kirolari, korrikalariari ez dela, ez duela nahi, sentsazio txarrak, ez da bilda, batez ere itsasoan gertatzen da hori. Zenba kirolari orain, Rion, joku olimpikoetan. Eman da, azkenian, bai, ez, eguna, gaur ez da tokatu. Ez sasoirik eduki behar denean. Bueno, Sara Gandararen azken hausnarketa, protagonista bildu ditugu, garrantzitsuenekin, Hondarribiarekin amaitu. Sara, bi hitzetan, tribunan eta orkaian bizi izan dakoa laburtzeko garaia. Falta izan zaigu Zierbenako patroia, baina edo nolare hementxe daude, nik uste dut posik egoteko motibak badituztela, eta hemen bukatu da Espainiako txapelketa, 79. ekitaldia, esan behar dugu Revillaren iragarpena ezerrezean gelditu dela, azkenean Gipuzkoar batek Hondarribiak irabazi duelako, San Migueliako liderrak hain justu ere, eta hementxe sekulako giroa dago, hondartzara juteko giroa, nik uste dut arraunzalek gozatu derra hartuko zutela gaurko estropada ikustean, eta baita arraunlariek ere, naiz eta aldeak egia esan horrezko txanda horretan bai izan diren oso nabarmenak. Pozik, Hondarribitarrak, eta orain Espainiako txapelketa albo batera utzi, eta ligak ematen duenari heldu bertzaio, datorren astebukaeran beraz, geure ikusentzulentzako gonbita, hortxe, Zarauzko estropada ikusgai, ETV baten zuzenean, Mikel. Castro herri ederra da, baina Zarautzi buruz ere esango du, Banik Ibon. Datorren asteburua. Ondoan ere polita ditu, Bai, oso politak. Zesatezuk, getariagatik, ez da? Getariagatik, Getari hori jo kostaldea, Kantabriatik Euskal Herrira joango gara Jaun Andreok, eta hori datorren asteburuan larumatean 6etan itzordua Zarauzko ikurrinaren lehen jardunaldia. Eta orain, gozatu berriro, Espainiko txapelketa ederra izan da, baina Euskadiko txapelketa ere etzen ez makala gertatu. Hondarribiak irabazitzuen, baina Bermeo orduan oso hurbil izan zen. Ibon, indarrak hartu eta hurrengo asteburura arte. Bai jauna, antzi izango gara. Eskerrik asko guztioi, gora eta bainero estropadak.